Euskararen egunean denak euskaraz eskolan. Euskara maite dugu, horrela pentsatzen dugu guk. Gazte izatea ez du inporta, euskaraz hitz egin eta kito. Etxean euskaraz, kalean euskaraz eta jolasean euskaraz. Euskaraz zaindu behar dugu. Ez dakitenek ikasi dezatela eta dakitenek erakutsi eta hitz egin. Euskararen geroa gure eskuetan dagoela jakizu. Es que se